Bizkaiko txapelketako finala, ate joka dugu. Kaixo, Bizkaiko finala naiz, ate irekitzen mesedez? Abenduaren 16an jokatuko da Bilbao Arenan, edo Miribilan, deitu nahi diozuen bezala. Ez dakigu 8 finalistak prest dauden finalean kantatzeko. Nola ez duzula finalean kantatu nahi? Nola ez zaudela prest? Baina ezin duzu ez esan. Baina prest dagoena txapel emalea da, Begoña Iturriza. Bilboko bertso munduko eragilea eta bertsozalea ezagutuko dugu gaurko hitzetik hortzeran. Eta Bizkaiko txapelketan erabat murgilduta jarraitzeko, Lemoa, Santurtzi eta Berrizko kanporaketen errepaso zabala egingo dugu. Programa ederra egingo dugu gaur ere. Ongi etorri. Arratsaldeon Lemoa, berriro fokope hontan, bertsolariak ezin du udazkenik eman lotan. Oraindik azken Bizkaiko finala daukat gogotan, atzekoekin ospatu nuen Bilbotik galopan, ta zera pentsatu nuen antzokiko horma kontran. Zer baino zeinekin dela importantena askotan, lagun arte ederrean pozik astea bertxotan. Hauxe defendituko dut, ezer defenditzekotan. Hauxe defendituko dut, ezer defenditzekotan. Bilboko euskalgintzaren eta bertsolaritzaren zirrikituak ederki ezagutzen ditu Begoña Iturrizak. Isilpeko inurrilanean aritu zen gaztetan Santutxuko bertso eskolan. Miribilan elkartu gara Begoñarekin, berak jantziko baitio aurtengo txapela Bizkaiko txapeldunari. Begoña, abenduaren 16an hemen izango zara Bizkaiko txapeldunari txapela jazten. Bai, hemen bertan. Eta pos mundia ematen dite egoera horretan egotea. Proposamena nola hartu zenuen? Bueno, harrituta eta larrituta, bai, osea, bueno, ez dakit, posik. Baina erantzukizun handia, eta, bueno, ezin sinetzita, ezin sinistuta, eta, bueno, denbora behar izan dute hori dena barneratzeko. Eta irudikatu duzu momentua? Bai, momentua irudikatu bai, gero ez dakit nolako izango den. Baina etengabe nago bueltaka ematen. Eta txapelketa bera jarraitu duzu? Txapelketa bai, txapelketa jarraitu dut, ensaio guztietan egon naiz, Lekeitiokoan izan ezik, kuadrilan joaten gara, eta, bueno, gero hitz egiten dugu, eta, bueno, holaxe. Gaurkoan zure bertso ibilbideari buruz arituko gara. Ibai eta Onintza, pisukideak zarie. Ibai, albiztegia ikusten zagoziela, Onintzak eskatu deutzu mesedez telebista amatatzeko, Palestinako irudiak gogorrak egiten jako zalako. Afalosteko sofan jarrita, ederra da aldartea, baina tamalez pantailan ez da, hemen dagoen bakea. Zuk dinoztazu gogorra dala, ta aldatzeko katea. Ez ikusteak ez dau aldatzen, dauen errealitatea. Etxeak bera ta lurra emon deutze milaka gorputzi
Horko negarrak ta horko bombak lergailu eta suzi, beti bardinek jarraitzen dabe, mundu honetan nagusi, ezin badogu ezer aldatu, gurago dotez ikusi. Baina zehaztu egizutana, ez dalako dana printza, iruditzen jat inkontzientzian garatutako ekintza. Ez ete dugu oba ikusi, pasatu dan hortaz mintza. Jabetzea da aldaketa bat, lortzeko lehen baldintza. Baina ez da gauza erreza handik datorren demanda. Desesperantzak urte askotan hartu dauleku atxanda. Zerreken dugu gure eskuak bururaino eroan da. Gero guztia konpontzen bada, Coca-Cola bat edan da. Bardin da gero Coca-Cola bat, azukrezko eto zero. Guk badakigu etxipen puntu, bat badago honez gero. Naiz eta esanik aldatzerik, orain ez eixu espero. Golpea gogorra hartzen baitogu, kate aldatuta gero. Irudionek sortu leikie horren beste bihotzeko. Agertzen jakun hiletako hildako ume bakotxeko. Sasoia dozu genozidio, hau zertan dan ulertzeko. Telebizatu egin deuskuen, irudietara oitzeko. Lemoako final aurrekoan Nerea Ibartzabalek irabazi zuen 628 puntu eskuratuta. Markinarra berriz ere Bizkaiko finalean izango da. Hauek dira 2023ko Bizkaiko bertsolari txapelketako finalistak. Aixa Intxausti, Aitor Etxeberria Zarraga, Gorka Pagona Barraga, Jone Uria, Nerea Ibartzabal, Oiana Bartra, Onintza Enbeita eta Xabat Gallete Beitia. Josune taberna bateko zerbitzaria eta Oiana azken bezeroa zarie. Josune, ordubete da Oiana tabernan bakarrik dagoala, eta dena batu eta garbitu dozunarren, ez dau emoten joateko prisarik daukonik. Ointxe eskatu deutzu espuela atarateko. Zu hemen egotea, ez dugu ohitura, 10. zerbeza, urrun dago ura, eta egon gaitezke hementxe gustura, baina etxe bat ere izango duzu ba,
baina etxe bat ere izango duzu bat. Orduak daramatzat, agian 3-4 jadanik joan dira, 100 bezero koitau, baina zure esanak pixkat harritu nau, gure etxea deitzen da zure taberna hau, gure etxea deitzen da zure taberna hau. Beraz zure etxea taberna hontan jarri, eta babesa eman behar diogu elkarri. Benito Lertxundibe ipini dut zarri, baina oraindik ez du indirekta igarri, baina oraindik ez du indirekta igarri. Beraz itxi nahi duzu, eskaparatea ta ezarri nahi zure autoritatea. Pentsatzen nuen zela, zinta eroatea, batera kantatzeko Bizkaia maitea, batera kantatzeko Bizkaia maitea. Kantatu dezakegun euriaren truke, horrek izango luke 11 entzute. Eskatuta eskatu zeuforitxute, zenbat diru daukazun jakin nahiko nuke, zenbat diru daukazun jakin nahiko nuke. Hementxe egoten naiz, trimestrez trimestre, ta zure barra honetan 10 bat euste. Orain zaude diruen azalpenen eske, dut bihar goizerako iristeko beste, dut bihar goizerako iristeko beste. Begoña, nolako euskal giroa zegoen Bilbon zu gaztea zinenean? Ni gazte nintzenean ez zegoen euskal girorik, apenas. Dantza taldeak eta bazeuden, eta hor euskal jendea eta batzen zen, dantzaren aitzakian, famatuak ziren San Antongo Elizan egiten ziren Don Claudioren mesa euskaldunak, eta horren inguruan jendea ezagutzen zen, eta holan, baina bestela ez zegoen besterik. Hala ere, zuk etxetik jaso zenuen euskara, amarengandik? Bai, amak erakutsi zigun euskara, eta nire horretan oso zorrotza edo oso euskalduna zen. Hola ikasi genuen, aita zer zekien, baina hitz egiteko beste ez. Eta baina guk irakaskuntza guztia erderaz egin dugu, mojetan eta holan, kalean lagunak eta dana, Bilbon pentsa, dana erderaz. Eta holan, momentu baten ja ni 14-15 urtekin ez nekien hitzik, ez nuen hitzik egiten. Eta gero berreskuratu zenuen euskara? Bai, gero halako momentu bat eukin nuen eta enteratu nintzen Euskaltzaindian, Ribera 6an zegoen, eta eskolak ematen zituztela eta han hasi nintzen, bizkaieraz ikasten,
Xabier Pinarekin, Jaime Goinagarekin, eta horrek izan ziren nire lehen pausuak edo berreskuratzeko. Eta non bertso zaletu zinen? Nik uste dut, etzala izan goizetik gabera, nik uste dut euskararen berreskurapenarekin edo batera, asko irakurtzen nuen eta belarria prestere neukan. Eta, edo zer gauza bilatzen nuen entzuteko edo... Eta zure bertso zaletasun hortan, mugarri bat edo izen bat, Xabier Amuriza? Bai, 80. urtea izan zen, eta joan nintzen, ni txapelketa horretara, eta benetan txundigarri izan zen. Han entzun eta ikusi nuena, eta unkigarria ere bai, inoiz entzun gabeko bertsokera bat entzun nuelako. Eta zein izan dira zure bertsolari kutxunak? Asko. Bat bakarra ez da, Amuriza bera, Lopategire asko gustatzen zitzaidan. Unai Iturriaga, berriagoak Maialen eta gaurko gazteen artean asko daude. Eta bertsoaldi kutxun bat eskatuko banizu? Amuriza kantatutako txapelketa hartan, Antxinako txapelketa hartan, bihotzean mindut edo zan gaia. Gero beste saio bat ere egin zuen, gizona ez da ogiz bakarrik bizi edo alakoren bat. Txapelketa osoa izan zen, holan, gogoan hartzekoa. Ongiru ditzen bazaizu, txapelketa hortako zatitxo bat ikusiko dugu. Aha, oso ondo. Nik ez dakit ogi puskak indarrik baduenetz, baina beste zerbaitekin bart egin nuen amets. Esperantza zuri daukat, naiz etorkizuna beltz. Ogi utzez bizitzerik, nik ez nezake sinetz. Gizon batek hortxe ditu, bihotzatain bat saietz. Zuek ez esan arren, nik esango dut baietz. Zuek ez esan arren, nik esango dut baietz. Aiza, euskal preso politikoa eta Oiana bere laguna zarie. Aiza, 3 hilabete geratzen dira zure zigorra amaitu eta kalera urteteko. Oiana laguna etorri jatzu gaur bizitan eta zure arduren ganean berbetan hasi zarie. Askatasunerako noski nuen grina, etxe bat eta lan bat da gauza jakina. Pentsatze utxarekin dut tripako mina, kokatzeko nik egin behar alegina. Orain arte hau baitzen imagina ezina. Orain arte hau baitzen imagina ezina. Etxea izan duzu aspalditik ziega, ta hemendik gutxira behar zara atera. Zelan bueltauko zaren pixkana etxera,
eta zelan eraiki zure izaera, imaginauko dugu zurekin batera, imaginauko dugu zurekin batera. Nola ikusten duzu ez esan gezurra, han hartuko ote dut kolpea egurra, aspaldi joana da lehin neukan apurra, barruko kidei eman da agurra, lehen gogoan neukan ta orain beldurra, lehen gogoan neukan ta orain beldurra. Beldurra izaten da aldaketen etxai, baina beinateratan guztiok ze lasai. Parrandan zein kalera edota jairik jai, hemen den aldatu da mundu eta garai. Guztia aldatu da, baina zu ere bai. Guztia aldatu da, baina zu ere bai. Noski aldatu naizela hori ezin ukan, nola harremantzen da zein da gaurko luka, nire zalantza denak oin ezin izkuta, baina seguru nago banago galduta, eramango nauzula eskutik helduta, eramango nauzula eskutik helduta. Kartzelan guztia da besten oihartzuna, funtzionarioak guautazuk erantzuna, ordutegi zehatza ta oso zurruna, zuretzako ez alda azkenik sumuma, zuk erabakitzea egiten duzuna, zuk erabakitzea egiten duzuna. Koldo, Xabat zure bikotekide ohiaren gurasoa da. Aspaldi ez dozue koinziditu, baina gaur kaletik zoaziela topo egin dozue. Ez pentsatu ibili, naizenik ieska, gaur gurutzatu zaitut, kalean trabeska, jo eze ilusio ta zelako festa, ni pila bat posten naiz hori txarra ez da, por cierto eguraldia bastante ona ez da, por cierto eguraldia bastante ona ez da. Gure etxean soilik sartzen da labela, balio izan zidan jartzeak kandela.
ez duzu ikusiko, berriro mantela, justu agurtzen ninduzun lehen dena dela, orain dirudin nire laguna zarela, orain dirudin nire laguna zarela. Labela enaiz izango, nabil arritua, ez dut ondo ulertu, gaur zure aipua, beinola esan nuen ze sasia ditua, koñatu galantada gainera zikua, baina preskribituta dago delitua, baina preskribituta dago delitua. Oroitu didazuna, lehengoa ze aro, eskerrak aldatua, daukagun zeharo, baina detailetara nahi nuke igaro, gure alabatxoa aur baten zain dago, eta gu bizi gara askoz lasaiago. Eta gu bizi gara askoz lasaiago. Zuk nola esan zenidan, haserre aldartez, ume bat ekarrita baietz lotukatez, bueno Juan egin behar dut nire oiko artez, gustora ibili naiz aspaldiko partez, nereari gorantziak eman bide batez, nereari gorantziak eman bide batez. Goraintziak utziko ditugu apartean, eskerrak etzaudela etxeko atean, eskertzen dizut dena gaur borondatean, ea elkartzen garen urrengo batean, janaria ematen atei parkean, janaria ematen atei parkean. Hau dozu lehenengo puntua, Nerea. Zer izan gura zendun nagusiagotan? Kotxean joaten nintzen sarritan bertxotan, naiz eta enen bilen hau lortu asmotan, ametsa bete egin zait bizitza hontan. Hau dozu bigarren puntua, Nerea. Umetako ametsak orain ikusita, beti iruditzen zait oroimen polita,
baina segin nahi nuke gorantza korrika, oraindik ere oinez ikasten nabilta. Aitor eta Mikel, ospitaleko gela berean zagozien bi gaixo sarie. Erizainak pasau barri dira eta bakotsari toketan jatzu esan pastillak emon dutzuez. Aitor, Mikelek zureak eskatu deutzuz. Gatz erdi kroniko bat daukat jaiotzetik, ni nintzen nengoan atxarto bihotzetik, xuxur laiten deustazu belarri ertzetik, zegatik zatoz betizu nire atzetik, zegaitik zatoz betizu nire atzetik. Hortzak zorrotzak eta odoles hortzoia, nik bihotzean daukat Kristoren sasoia, pasaidazu pastilla gorria marroia, ia desagertzen den atzeko dragoia, ia desagertzen den atzeko dragoia. Honen buru barruan aze pelikula, hartu isu bihotzean daukadan pilula, uste dot maite mina joango jatzula, baina dragoia ez da joango sekula, baina dragoia ez da joango sekula. Pastilla eskatu dizut gaur arte bi aldiz, ta eskatuko dizut oraingoan berriz, pelikula asteko nago gogo handiz. Morfeo pasaidazu, az daitela Matrix, Morfeo pasaidazu, az daitela Matrix. Zuk zer dinozun eta ordez ze dinodan, ez zuta ez ni bere eskabiz ganoran, zeupe zeurea emondekozuna organ, ea golpearekin behingoz lo hartzen dodan, ea kolpearekin behingoz lo hartzen dodan. Hemen ez da irtengo inorrere galtzen, zulok hartu nahian ta ni indarrak hartzen, lasterraziko zara suabe lokartzen, teleberri bat ere zaizu geratzen, teleberri bat ere ezaizu geratzen. Begoña, eta garai hartan nolako bertso giroa zegoen? Nola hurbildu zinen zu Santutxiko bertso eskolara? Bueno, 80. Txapelketaren ondoren, Amurizak bazeukan material bat prestatuta, eta enteratu nintzen ikastaro bat zegoela, eta antxe sartu nintzen, eta, bueno, oso pozik. Eta horren ondoren, Santutxuko bertso eskola edo sortzen hasi izan, han baziren euskaltzale batzuk, eta euskara lantzen etengabe ari zirenak, eta, bueno, erabaki zuten bertsolaritza egitea, ni ez nengoen artean han.
Eta, bueno, jarraipena emateagatik edo apuntatzen zara, gero ez dakizu ze bide egingo duen horrek, ez da, baina holaxe apuntatu nintzen, eta, bueno, ez dakit, 20 urte edo egon nintzen bertan, bertso giroan. Bertso eskolara joan bai, baina ondoren plazan aritu zinen kantuan? Bertsolari bezala ez. Ni bertsozalea nintzen, baina bertso eskolak hartziaz gain, bertso eskola bihurtu zen agentzia bat ere. Zeuden ekitaldi batzuk bertsoak eskatzen, bertsolariak edo eskatzen zituztenak, ez dakit, zerbaiten inaugurazioa zala, edo euskararen eguna zala, edo zer esango txut, ekitaldi asko. Eta beti etortzen ziren santutxura eta bertsolariak zituztela. Bertsolariak eta txalapartariak, hori iaz genuen guke betetzen. Eta, joan behar zan, horrelakoa zan giroa, eta erantzun egin behar. Hor bai kantatzen nuen, bai nik eta bai beste danok kantatzen genuen. Garai hortan ere sortu ziren, Santutxuko udaberriko saioak, antolakuntza lanetan ere, inurri lan horretan ere, urte askotan aritu zinen. Bai, aritu ginen, ze talde potentea ginen. Eta, gauza batek beste askatzen du, eta bai, antolatzen hasi ginen udaberriko bertso saioak, eta baita ere Bilboko jaitan kantatzekoak. Eta, antolamendu horretan, danok hartzen genuen parte, ni bebai, noski. Eta Bizkaiko gainontzeko bertso eskolekin, ze nolako harremana zenuten? Begira, orduan boom naldia izan zen, bertso eskolak sortu ziren nunai, harremana handia geneukan. Didaktika aldetik eta hori dana aztertzeko eta ikasteko eta konpartitzeko, partekatzeko, egiten genituen afari batzuk Gernikezan han partezarrean, eta ia 40 eta 50 pertsona edo Bizkai guztitik etortzen ziren, eta han, afaltzeaz gain, bertsoak zeuden, eta oso giro ederra zegoen, bai. Nerea institutuko irakaslea zara, eta honintza bertako ikaslea. Institutuan ez dago Euskal Herriko maparik, baina azken asteetan Euskal Autonomia Erkidegoko eta Espainiako mapen ganetik Euskal Herriko mapa agertu da marraztuta. Nerea, honintza harrapau dozu gela bateko mapa marrazten. Batzuk saiatzen gara, kontzeptuei eusten, naiz eta probintziak ordoa zen hausten. Zuk badakizu nola banandu gaituzten, naiz aritu bolia mapetan igursten, marraztu arren askok ez dute ikusten. Motxila jarri eta goizeroko plana, apunteak hartzera gato zure gana, baina hain murritza da zure panorama, hizkuntza ikasteak ez daueken dana, hau ikusaraztea bada zure lana. Baina ereduko eskola bitarten, ezin dut hortan hartu aktiboki parte, eta lege berriek ere hause dakarte, oraindik zalantza dut honintza gaur arte,
zazpi probintzi garen edo zazpi uarte. Zalantza hori hemen ezin deutzut kendu, aeredu batean gagoz hemen txegu, baina zuk zeure hori aldala mantendu, sinesten dozunari egunero heldu, itxi aeredua ta izan gure eredu. Berez senak horiek agindu ohi dizkit, baina klaustrotik kejaz etorriko zaizkit. Zugan ikuspuntu hau badela badakit, eutxiozu mapari gogor paparretik, bihar goizean hauek borratu aurretik. Margotu gura dodaz, arbeleta mai, itxuraz bai bainani, enaz bizilazai, gure kontra badagoz, horren beste epai, aereduan gabiz, hementxe gabiz bai, baina geto batean ez dugu bizina. Gero eta gehiagotan egiten dozu, inork ikusi barik egiten ahal egintzen zara. Amasei urte, baino ez dauzkat, bizitzak zein du jomuga, garrantzizkoak bihurtzen dira, poseak eta itxura. Behin ta berriro gerturatzen naiz, nire txeko ispilura, eta itzultzen didan horrekin, ez naiz sentitzen gustura. Egin ez egin duda izan nuen, barruan ze barnegu da, nik behin bakarrik nahi nuen baina, ja ohitura bihurtu da. Ta ispilura begiratzean, hautsi nahi nuke kristala, barruan dudan konpleju hori, ez delako hain makala. Nik egon nahi dut besteen gizan, liraina eta argala, ta hor
horregatik, beinta berriro, lertzen dut neure azala. Irensten dudan guztia bota, komunera joan da ala, ta gero maira itzuli oinaiz, deus pasa ez balitz bezala. Horren urruti geratzen dira, gozamen eta disfruten, energidena joaten baitzait, kalte egitearen truke. Barru-barruan sartuta dauzkat, mila epai, mila uste, ta gaiak ez du nire inguruan, gura adina entzute. Zeginagatik beti ezkutuan, gordetata horren kutre, barru-barruan ingurukoek ikustea nahiko nuke. Jode kontrola. Ai. Ah! Ah! Ba, keixo. Nerea udaltzaina zara. Alkoholemia kontrola egiten zabizela, kotxe bat gelditu da zugandik 100 metrora. Hurbildu zarenean, ibai aurkitu dozu kopilotoaren jesarlekuan jarrita. Ez dago beste inor. Kotxera hurbilduta segidan nabari, alako aroma bat belarta edari, kopiloto esaiozu berehala argi, putz egiteko lagun ikusezinari, putz egiteko lagun ikusezinari. Ambientadorea da kategorikoa, naizu eta usaina izan, ainagerikoa, multa ezin da jarri badakit neikoa, kotxea dogunean automatikoa, kotxea dogunean automatikoa. Beraz hasiko dugu txisten jokoa, nik denbora badaukat ez da oztopoa, 0-0 markatuz hor dabil txokoa, multa izango duzu bai bizerokoa, multa izango duzu bai bizerokoa. Eskapatzeko ez tekot gaurkoan kemenik, naizta ez todan emon oraindik izenik, zeiken dozu kontrola egiten dinonik, udaltzainek ez deuke horren eskumenik,
udaltzainek ez deuke horren eskumenik. Ertzainek badauzkate horrelako zamak, eta oin ardura uneronek daramat, alkoholemiarekin piztu dira alarmak. Zulakoengatik guk darabilzgu armak, zulakoengatik eman dizkigute armak. Egia horregatik dozue kemena, taparkatu egiten dodan aipamena. Pagatuta akabo gaur ere problema, badakizu egiten ez ikusiarena, badakizu egiten ez ikusiarena. Iritsi da 2023ko Bizkaiko Bertsolari Txapelketa bere azken geltokira. Abenduaren 16an jokatuko da finala Bilboko Miribilan, 8 bertsolarirekin. 5etan hasiko da saioa. Sarrerak irubebikoitza.bertsosarrerak.eus atarian dituzue salgai. Begoña, eta garai hartan emakumeak bertsotan aritzea ohikoa zen edo nolakoa zen? Esan ohikoa, salbuespena zan, bazegoen Durangon Kristina, lehenago Arantza Zuloidi, ezagutu nuen, baina etzan ohikoa. Eta nola ikusi duzu edo nola bizitu duzu emakumeen plazaratzea? Emakumeen plazaratzea, astiro joan da, edo nik nahi nukeen baino astiroago. Baina gero, nahiko bapatean talde potentea edo indartsua edo urteetan eginda, Maialenen fenomenoarekin, horren inguruan, bertso eskoletan ari ziren zenbaitek ere hartu izan dute parte, ez bertsolari izateko, baina poliki-poliki hartu, utzi, finkatu gabeko bide bat, baina gero etorri da beste belaunaldi bat edo, eta hor oso indartsu etorri dira, eta ikusten da euren artean lan izugarria egiten dutela, adosteko, pentsa lehen ezegoen izkera bat edo diskurtso bat, emakumeen diskurtso bat egiteko, hizkuntzarik ezegoen, egin gabe zegoen hori dena. Eta denboran zehar hori egin behar izan da. Bai, diskurtso feministak lagunduta edo bestela ezin izan. Lan horren erakusgarri da, Bizkaiko aurtengo finalean, 5 emakume hariko direla kantuan. Bai, ederra da hori, ederra. Eta emakume oso bertsolari onak eta gustagarria da, oso aldatu da, 180 graduko zera diferentzia dago, duela 20 urteetik ona. Oso pozgarria da, eta indartsu datoz eta pozik nago. Begoña, eskerrik asko, gaur gurekin izateagatik, eta hilaren 16an hemen ikusiko zaitugu holtzan. Bai, hemen txegongo naiz. Onintza, Bizkaiko txapelketako ganbarako zaintzailea zara, eta Aiza bertsolaria. Saioko beste bertsolari danek kantau dabe dagoeneko, eta biok bakarrik geratu zarie ganbaran. Onintza, Aizak esan deutzu, ez dauala kantetan urtengo. 12 kilometro ona eta ara, eindo sustapen zaudot, hau da, hau pasada, nigatik ondo dago nagusia zara, nahi badozu goazen biok parrandara, nahi badozu goazen biok parrandara.
landazalea ta onintza ezin neka, frontoia dago baina goraino betetan, hemen edertonago zuk jarri arreta, jarraituko dut jaten sutxarren tableta, jarraituko dut jaten sutxarren tableta. Alanda ze ezagoz barru zorren grabe, beldurrik ba aldago hemen parez pare, akaso joan behar zeunke suabe, suabe, txalo ingo deutzue txarto kantauta be, txalo ingo deutzue txarto kantauta be. Naiz eta txaloei ezin egin uko, hoien artean ni naiz holtzako bulton, erabili ditzaket horren beste truko, azkena naiz ta inor ez da ohartuko, azkena naiz ta inor ez da ohartuko. Zure gaztetasuna, freskura kolore, ganbaran etzen dukez behar orain gorde, azkena izatea zuretzat ore, zebestek ez dabe egin hain ondo be, zebestek ez dabe egin hain ondo be. Zure hitzek daukate nahiko gezur peste, baina hemen nabil ni animoen eske. Txapelketak niri ez dit inporta hainbeste, nire partez agian zeu joan zaitezke, nire partez agian zeu joan zaitezke. Amaitu da gure kantue, txapeldunen eskarmentue, amaitu da gure kantue, txapeldunen eskarmentue, ainarantzako, bihotz eta burue, lagunentzako, saioan osteko trague, publikoantzako, eutzi mozue, horixe data, bertzuen testamentue.